Eta gaurko irratsaioko erdigunera itxigaz. Eta esan dut, gaur aitzakia moduan erabiliko dugula agendan. Gaur hemen Bergaran Semination ondan hitzaldi bat, ekipen bat, endak elkartiak antolatu da bena. Eta Amets Arzeus izen da, protagonista, bera etorri da, bere Minan liburua aurkestera. Mikel, irakurritxako zuztot Minan, ez da? Ez, Dekanez, bueno. Orduan, bertzutan imekot bakarrik. Baina, ez nezongo bakarrik, Minan liburua irakurri inoan, hemen irratxe honetan komentuta gare uste gainera. Bai. Zer dan Minan, zela dagoen idatzita eta ze kontatzen da ben. Ibrahim Balde izeneko Gineako lagun batek bere migrazio prozesua kontatzen dugu Ametsen ahotsetik, ez? Ametxe garritxa. Bai, gaurko honetan Ametxe kontu dozkun nola iritsi izan liburu idaztera. Liburu izateko bokazio gabeko elkarrizketak hasi zitsuan. Europara etorri nahi ezeban migrante baten bati indako elkarrizketa sorta bat. Harrera sarean, harrera sare bat, Irunen dagoen harrera sarea, gondiko martxan dagona, 2018an, kokatu sorrera liburuan Ametsek, eta konta dozku, eta ordu betian, eta elegantzia osoz, benetan placer bada Ametxe entzutia, edo zer gaien inguruan, baina kasunetan kontatzeko interesgarri zadenean, ondikan eta placer handixo ba. Orduan, Semination egongaz ordu betian, gustora, entzuten, liburuaren testu ingurua, entzuten, nola esotu zeban Ibrahima Ametsek, zela izan prozesua, eta zer suposatu zuten berai, liburu hau idaztiak. Eta zela bere begira da, zela baitz aldatu dan. Pertsona migrante ikusteko, migrazio prozesua ikusteko, agian igual euki aldogu, begira bat, ero jakintza bat, zela izan aldan migrazio prozesu bat, gertatzen da liburuak begixak, ez dakit, ostikoa joten dozkula, benetan, eta ikusten du. Eta goera batzuk, realidade batzuk, agian inoiz imagino bezkin usenak, kontatzen die bertan, lehenengo pertsonan, Ibrahimanen ahotik. Horretaz, hitzin dozku Ametsek. Kontua da, eta eukidu aukera, Ametsi telefonoak kendu eta elkarrizketa bat egiteko, baina benetan saia izango jaten, normalean ohikoa dugun posta 10 minututan hitzeitia berakin, kontatzeko galdera asko urtetzen da liburu honen inguruan, eta berak gaurko ordu betien indabene salpenakin. Eta gure irratxeko izenari omen eginez, kolaz bat egitea okurri du jau. Hau da, bertaratu dien jente mordoskai, eskatuko jau, bereien iritzisa, bai liburu eta bai itzaldixan inguruan. Eta, saiatuko gaz, oin kolaz hori haber posile dan. Esperimentu da, ikusiko haber urtetzen jakun, ala jakun urtetzen. Minan liburuak Europara etorri nahi ezauen migrante baten bizipenak kontetan ditu. Ibrahimaren bizitza gogorra izan da jaiotzetik, baina ez dau kontakizunak gorrototik, amorrutik, mendekutik edo minetik egin. Oso mingarriak dien pasarteak kontetan ditu zehaztasun osoz eta modu oso duinean. Gaur Ametsek liburua nola sortu zan kontau dozku. Irungo harrera sarea nola sortu zan, nola antolatzen dan eta zelan eitzen dauen. Migranteak egunero jarraitzen daue Irunera heltzen, eta migrante gehienen helburua egunero Irundik irtetia da. Pandemia egoerak muga zeharkatzea zaildu dau, garestitu dau. Goizero, Irungo plazan elkartzen die harrera sarekoak, migrantei babesa eta batezbe informazioa emateko. Eskerrik asko nankanak eta Amets errealitatea berrira zabaltzearren.
bihotza eta burua. Izua, beldurra, mina, injustizia, desberdintasuna, hipokresia. Negarra, dardara, bakardadea, itxaropena. Zergati bera eta ez ni. Unkitu ninduen liburuak, unkitu nau ametsek. Horrelako zenbat istorio eta zenbat istorio ito edo mutu. Ametsek ere bihotza eta burua. Ametsek ere hitza bihotzean eta burukoari hitza. Irakurlearen gozamena, egilearen bikaintasuna, euskeraz. Bihotza apurtuta, buruan amorrua. Kaleko ibrainak bihotzean, kaleko ibrainak buruan. Eskerrik asko, Ibrain, eskerrik asko, amets. Bihotza uzkurtzegatik, burua esnatzegatik. Halako solasaldi bat entzun ostean, seguru nago bertara gerturatu gandanok baloratzen duela zelako suertia dukon sortuak izangan lekua gaitxik, eta jaioan sasoian jaiotzea gaitxik. Bueno, Lander, ointxe irten berri, Amets Arzaiu zen solasalditik, mina liburuan oinarriturik, pixkat immigrazioa gaia jorratzeko indana, eta, erabat unkituta, ez? Kontatutako gauza guztiengatik eta kontatzeko moduarengatik baita ere, ez? Sekulako unkitzeko gaitasuna, adierazteko, espresatzeko eta barruraino heltzen dira bere hitzak. Hasieran kartela kalean ikusi nunean, Ibrain ere agertzen zen irudian, eta bai pentsatzen nun bera ere egongo zala, ez? Egia esan pentsatu gabe, momentu honetan zegoeratan bizik egongo zan eta zeinetan ez? Hori da pixka gure bizimoduak eramaten gaitu ze horretatik, ez? Pentsatu gabe. Eta gaur, hobeto ikusi dudanean kartela ikusi dut, ez? Ametsekin bakarrik jartzen zula solasaldia eta hasieran pixkat pena edo sentitu dut. Baina ez, egia esan guztiz bete dula, bere kontatzeko Ibraim bertan egongo balitz bezala momentu batzutan ere sentitu dut, ez? Bere hitzek espresatzen zuten sentimendu handi horren bidez. Eta, gaiak azken batian, hileak puntan jartzen dizkizu. Gure eramaten zaitu pentsatzeak, ez? Gure bizimoduan murgiluta gaudela eta ez dugula, ez? Pixkat gure sudurretik aurrerago ikusteko gaitasunik. Eta hori, unkituta. Aldiberian egonda EDBH lauko ikasle batzuk egon dira, beraiek gai honen inguruan egindako lanketa eta gero egindako iruzkinak eta konpartitzen, eta hori ere unkigarri izan da. Behintzat, gazteak ikusten ez, gai honekin sensibilizatuta, eta alde horretatik guztiz unkituta atea naiz,
hementxe dijoa pixkat nere impresioa. Venga, ba, aio. Joela. Eta hemen jarraitzen dugu, konturatuko sinaten, jende desentek parte hartu dela kolax honetan. Eta, hoxe, areto beteta zeuan. Ez duzkemo denbora danei eskatzeko audixoak, baten batzui eskatu geu. Eta hoin, jarraitzuko dugu audixoak entzuten, irutzen bajatzu, kasu honetan fonduan Mikel esan jau jartzeko gitarran eta harmonika. Lehenik eta behin, Ibrahima Kaos idatzi eta ametsen letrekin idatzitako liburuak sekulako indarra daukala esatia nahiko neban. Eta gaurko emanaldixan formato oso proposa eta interesanti izan dela. Eskotan, kanpotik ekartzen dugu jendia itzaldixa emateko, eta hor gelditzen da ekitaldixa. Hori, hezkuntzakin nahaztia eta horren bultzatzailea herriko eragile bat izateak indarra handixa dauka eta bestela helduko esan herriko kapa askotara heltzen da. Zorionak horren atzean egondan jendiai. Herri irakurle talde artikulau baten falta badukogula azaleratzen dago, dana hala. Gaixoi dago kixonez oso zaila itxen jat zezan erabakitzia. Migrazioan arazoa lehen pertsonan bizi ez dugun eta aldiz, arazoan parte gazen askok bete dugu gaur seminarixua, eta ez gazu zenien elkar interpelau. Ez dakit nola heldu lankidetza asistentzialista eta kontzientzia lasaigarritxik aratago. Etxeko lan asko dauzku gai honetan, eta ea ultraeskuinan aurka artikulatzen nahigan honetan eskuin jatorra eta esker sozialdemokrata kokatzen ditugun. Eta Gaur seminarixuan egondan ekitaldixan egon naiz, eta, egiz esan, liburua irakurrena noen dela pare bat hilabete, eta entera unitzanean etorriko ziela, amets behintzat etorriko zala pixkate honen inguruan berbaitxera, dudabarik pentsatu naban gutiak mereziko zebala. Egiz esan, gogorra izan da, eta, liburu irakurri eta momentuan gogora etortza jatzu ero, gogora etorri ero konturatzeza migrantien mundua historia zelako gogorra dan. Baina, behin liburu irakurri zela baitxe egunerokotasunean sartu, eta astu bezala itxeza, eta guzti hau berriro entzutiak, berriro kartzen dutzu errealitatera, eta bai da egisa oitxuta bezala garela, olako egoera gogorrak medixotan ikus entzutera, eta egisa esan oso ondo egonda, hausnarketa batzuk berriro burura ekartzeko, eta asko gustatu jat baitxa gaztiak, kasu honetan gora egodien neskak indako idazlanak batek irakurri dau, eta beste batek konfinatuta zegoela eta audizio entzun da, eta zelako hausnarketa politxak indituzten gaztiak, eta oso ondo egon da. Zorionak antolatzaileei da eskerrik asko. Agur.
Gabon danoi, nire aldetik be, hausnarketa txiki bat, motza besterik ez bada. Gaur erratzaldian seminarixo aretoan egondan ekitaldiari buruz. Alde batetik, hemen txartzailuz denok ezautzen dugu, sekulako gaitxasuna dauka gai ezberdinak lotzeko era oso naturalian eta oso errezian, ez da, eta oso gertuko einjat. Ikutu dituan gaiak uste dut sensibilidade berezio batekin ikutuetakoak izan diala, denbora luzez hitz egiten egoteko bezalakoak, elkarrizketa baten, eta batez be gustau jatena da, nola beste kultura batetik datorren pertsona bat, ezagutzeko ze gaitxasun edo ze gertutasun, ez da? Eta hortaz aparte, uste dut bukaeran egonda sari banaketa, dankandankek eskolekin egindako lanketa batetik ateratako lanekin, ez da? Lehiaketa hortako sari banaketia egin dabe, nik uste dut oso garrantzitsua dela dankandankek egiten daben lana batez ere gazte jendiakin, bai Bergarako gazte jendiarekin, ingurukoekin, eta baitxa Dionguar herriko gazte jendiarekin, ez da? Azken batian, kulturak ezagutu egin behar di, eta alde batetik eta bestetik ezagutza bat baldin badago, eta ulertze bat baldin badago, pentsatu nahi dut etorkizun hobi aukiko dugula zentzu hortan. Zen horberak bestia ulertzetik eta errespetatzetik gauza asko egin lehik, ez da? Orduan, nik nire aldetik gustoko jaten asko dankandanki eskerrak ematia, ze egiten ari dien lana oso garrantzitsua eta ordain ezina da. Osako, eskerrak. Eta gabon pasada noi. Entzun ditu, hainbat eta hainbat ahots, danak sintonian, eskerrak emanez, antolatzaileei, endaki, eta baita, ametxen hausnarketak goraipatzen bebai, ez? Herriko eragile batek, gaztetxe ezberdinetan egindako ekimen bat, gai bat lantzeko, danoi ikutzen gaitxun gai bat, eta olako kalidadiakin, ez? Minan bezalako liburu bat, eta amets bezalako pertsona batek harriz herrira. Badago nundik heldu eta nundik balorian jarri gaurko ekimena. Eta ametsen hitzak, nik uste jende guztia balatu dela. Azkenengo audizioan zatizan entzun dugu nola ez da izan bakarrik, ametsen hitzaldi bat, herriko DBH4 garren maila guztiak irakurri daun minan liburua, eta endakeko kidiek beraiekin solasaldiak izan eta gero, eskatu zotzen danei idazlan bat, marrazki bat, zerbait egiteko. Sari banaketatxo bat egon da, lehiaketa moduan formulatu zebelako, eta batek Ider Lorzak irakurri dau bertan, jende guztian aurrian testua, eta Ena Mujikak bialdu dau audizua konfinauta olak, gaurko egoera sortzen dituen kontuak, ezta? Kontua da, audizori radizioan botatzeko eskatu dugula, eskatu jaula enarai, eta berak baietz esan dago.
Kaixo danoi, enara naiz, eta gaur ezin izan naiz horregon konfinauta nagolako, baina nire idazlana aurkeztuko zuet. Izenburua da itsasoan galdutako eskutitza, eta neban bizatitan banatu. Lehenengo zatixa da, Afrikatik Europara datorren pertsona batek idaztunaren eskutitz bat, eta bigarren zatixa da nire hausnarketa pertsonala, así que espero gustatzea. Kaixo ez ezagun, Adama naiz. Oraindik ezagutzen ez nauzula uste dut, baina berdin dio. Nik ere ez dakit nor zaren. Milaka modutara imaginatzen zaitut. Txikia, handia, argala, gizena, azaltxurikoa, beltzarana, gaztea, zarra. Ni senegaldarra naiz. Duela 17 urte jaio nintzen hango herri lasaitxu batean. Momentu hontan aldiz, munduko leku polit eta arriskutsuenetariko batean nago, Ozeano Atlantikon. Ozeanoa ederra da, itsaso azpian dagoen beste munduagatik, hortzimugarengatik eta ernazten den aire garbiagatik. Eta arriskuz betea, gizabanako askok galtzen dutelako bizitza hemen. Europara eramango nauen txalupa honetan sartzea lortu dut. Nahiko txikia den arren, jende asko sartu gara azkenean. Esan digutenez, 2 aste barru Espainiako hegoaldean egongo gara. Egia esan ez dut konfiantza handirik. Gure barkua nahiko zaharra da, eta olatuak ez dabiltza batere lasai. Dena den, esperantza izatea oso garrantzitsua omen da. Zuk ezagutzen alduzu Espainia? Nolakoa da? Nik oso ederra imaginatzen dut. Iristen garen momentua berezia izango da. Seguru nago, portuan, jende pila bat egongo dela, gure zain eta bizitza berri bat sortzen lagunduko digutela. Afrikan behintzat horrela egingo genuke. Lantegi batean lanean hasi nahi dut, eta horrela lortzen dudan diruaren zati bat alokairua ordaintzeko erabiliko dut. Soberan gelditzen dena, Senegalera bidaltzeko. Horrela amaitzen da Adamaren gutuna. Ezustean, bere bizitza bezala, itsasoaren engainuan galduta. Berak esaten zuen bezala, itsasoa oso polita da, baina benetan ezagutzen duzunean, bere alde txarrak ikus ditzakezu. Itsaso eta pertsonak antzerakoak dira. Ezin dituzu aurreiritzien bidez eta ezagutu gabe epaitu edota sailkatu. Adama bezalako afrikarrei begirada maltzurrak botatzen dizkiogun maiz, zergatia jakin gabe. Haiek ere pertsonak dira, eta bizitza duin bat merezi dute. Gutariko bakoitzak pauso txiki bat egingo bagenu, milaka etorkizun salbatzeko gai izango ginateke. Beraz, zure esku dago pertsona bakoitzaren barruan eskutatzen den istorioa ezagutzea. Bueno, hau izen da gaurko atzaleko 7:00 8:00 ondan ekitaldi xai, jaun omenaldi txikitxemen kolasian, kolasia osatu dugu, bertako entzule eta parte hartzaileen batekin bebai. Eta geuk botatzio baino, ze politxo, bertako entzuleen hausnarketak jasotzia. Eskerrik asko benetan, kolasau egitea posible egin dozuen hoi, zuen azkenengo momentuko embajada horietako bat onartu, eta zuen hausnarketa